pentsatzen dugu Estrasburgoko sententziak oso garbi hitz egin dula eta oso agerian utzi dula gaur egun Espainiak mantentzen duen kartzela politika erabat inhumanoa dela, erabat krudela dela, mendekuan oinarritzen dela eta erabat aldenduta dagoela irizpide demokratikoetatik eta giza eskubideen irizpideetatik, eta zentzu hortan pentsatzen dugu Espainiak behar duna dela interbentzio demokratiko bat. Deialdi bat egin nahi diegu euskal instituzioei, partidu politikoei eta eragile garrantzitsuei Estrasburgok argitaratu duen ebazpen hau ez dadin blokeatua izan Espainiako gobernuaren eskutik eta horrek eskatzen dituen urratsak eman daitezen eta bide horretatik kartzela politika hau aldatua izan dadin. Plazatu nahi dugu Espainiako gobernua, ez ditzan galtzen utzi soluzioak eta bakea eraikitzeko dauden aukera berri hauek, ez ditzan usteltzen utzi eta konpromisoak hartu ditzan berari dagozkionak urratsak emateko eskubideen errespeturako, soluzioak eraikitzeko eta bakea eraikitzeko.